bere ingurune naturalean, bisoi amerikarrak bizitzeko behar dituen elikagaiak, ura eta babesa dauzka, bertako beste landare eta animaliekin orekan egonik. Hala ere, azken hamarkadetan, bisoi amerikar pilo bat ekarri dituzte Europako aztegietara euren larrua saltzeko. Baina, nahi gabe edo gizakiek hala eraginda, bisoi hauetako askok ies egin dute aztegietatik, eta ordura arte bisoi europearren bizilekuak zirenak inbaditzen ari dira. Euren ingurune berrian, bisoi amerikarrek euren portaera aldatuko dute, jatorriz bertakoak diren landare eta animaliei hainbat arazo eraginez. Bisoi espezie biek erabiltzen dituzte baliabide berak elikatzeko, baina bisoi amerikarrak handiagoak dira eta oldarkorragoak. Horregatik azkenean bisoi amerikarrek europarrak uxatu edo desagertarazi egiten dituzte euren ekosistema naturaletatik. Baina arazoak zabaldu egin daitezke eta zeharka beste kalte batzuk ere eragin. Uharteetan muskerrek garrantzia handia daukate paisaiaren modelatzaile gisa, izan ere mamidun fruituak jaten dituztenez, landare askoren haziak barreiatzen dituzte eta horiek erne daitezen lagundu. Bisoi amerikarrak igeri eginez uharteetaraino heltzen direnean muskerrez elikatzen dira eta modu horretan landare paisaiaren osaketa eta egitura aldatu egiten dute, biodibertsitaterako eta uharteko ekosistemetarako eragin kaltegarriak ekarriz. Baina gainera, bisoiak beste animalia batzuen populazioak ere larriki gutxitzen ari dira, esate baterako ubarroiena. Baina bisoi amerikarrek eragiten ari diren beste arazo batzuk ez dira hain erraz antzematen. Kanpotik sartutako bisoiek parbovirus bat daramate naiz eurak sano egon. Bisoi europarrak eta bertoko beste ugaztun batzuk ez dira virus horrekiko erresistenteak, ez baitira inoiz egon gaixotasun amerikar horrekin kontaktuan. Horren ondorioz, bertoko animalia asko hil egiten dira kutsatuta dauden bisoi amerikarrekin kontaktuan egon ondoren. Arazo horiek ekiditeko, garrantzitsua da gure ekosistemetatik ezabatzea kanpotik sartutako espezieak. Hala ere, bisoi amerikarrak kentzeko eta bisoi europarra berrezartzeko inbertsio ekonomiko handia behar da. Espezieen sarketak eragindako arazoa konpontzeak gure patrikentzako koste ekonomiko oso handia dakar.